Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más vago, no me digan más. Kubako Ballet Nazionalak duela gutxi Puerto Ricon eskainetako emanaldian izandako erabateko arrakasta ez da albiste izan nazioartean. Baina bai izan da, dozenaka telebista, irrati eta egunkaritan, Ameriketako Estatu Batuen babes politikoa zuten haietariko sortzik ies egin zutela, berehala Cuban Classical Ballet of Miami konpainian sartu zirela, eta lehen emanaldia handik eta soilik 7 egun geroago eman zutela. Komedia ziniko honen osagaiak ohikoak dira. Bat, babes politikoa lortzen dute haien herrian inolako jasarpenik jasanez, eta migratzeko arrazoi bakarra ekonomia dutenek. No tengo miedo ni... Nik ez dut beldurrik, ez nuelako politikagatik egin, ni artista naiz. Yo soy artista. Bi, haietariko inork ez zuen legezko trabarik Kuban, nahi zuenean AEB-tara joateko. Beti ere, visa iparamerrikar mugatu-mugatua eskuratu bazuen. Hiru, pertsona horiek kubatar egokitze legearen onardunak dira. Soilik kubatarrak izateagatik zuzenean ematen baitzaie egoitza baimena. Agiririk gabekoen kasuan, ordea, Ameriketako Estatu Batuek 1000 pertsona baino gehiago erbesteratzen dituzte egunero, besteak beste, Kuban jaiotzeko sortea izan ez zuten dantzari profesionalak. Miamiko Ballet Konpainiaren eta hainbat edabideren artean prestatutako operazioa izan zela pentsatzera garamatza guzti honek. Bitxia da, gero, Miamiko Amerika TV 41 kateak bere ohiko jardunbidea alde batera utzi eta telebista ekipo oso bat bidali zuen Puerto Ricora Kubako Ballet Nazionalaren emanaldia estaltzeko. Interesatzen zitzaiena, jakina, esen alegiazko erregimen kastristak sortutako konpainiaren arrakastaren berri ematea, baizik eta zuzenean dantzarien iesa estaltzea, aldez aurretik ezagutzen zutena. Nazioarteko edabideek ere jokozik inori zuritu dute. El País egunkari Espainiarrak, Ameriketako Estatu Batuak goraipatu zituen. Benetako aukeren lurraldea izateagatik, ez modu abstraktuan dantzariak babestu izanagatik. Gainera, leku guztia operazioaren antolatzaileari, Miamiko Ballet Klasiko Kubatarraren zuzendari Pedro Pablo Peñari eskaini zion, eta horrek aukera baliatu zuen halako operazioak burutzen jarraituko duela iragartzeko, Kuba benetan askea izan arte. Efe Agentzia Espainiarrak ere pertsonaia horren propaganda mezurako lekua baino ez zuen utzi. Dantzarien iesak agerian utzi du artistak ez daudela batere ados Kubako erregimenarekin. Irakur daiteke Latinoamerikako hainbat edabidetan errepikatu den Efe Agentziaren ohar batean. Hori guztia, hobeto ulertzen da albiste agentziak eta Miamiko udalak hitzarmena dutela jakinda. Horren arabera, aipatu hirian Amets Amerikarra bete egiten dela islatzen duen erreportajeak argitaratzeko konpromisua dauka. Hala azaldu zuen Tomas Pedro Regalado Miamiko alkateak. El proyecto Latinoamerikan eta munduan, hemen Miamin arrakasta duten pertsonei publizitatea emateko proiektua Efe Agentziarena, arrotasun arrazoi bikoitza da guretzat, asko ez zirelako Ameriketako Estatu Batuetan jaio eta Amets Amerikarraren protagonistak direlako. Protagonistas del sueño americano. Beste edabide digital batzuek, BBC Mundok kasu, testu horri berari eutzi zioten. Kubako dantzari askok maiz arrazoi politikoak direla eta ies egiten dutela ziurtatuta. Gezur biribila, baina nahitaezkoa kasu honetan eta oroar denak modu berean neurtzen ez dituen AEB-tako gobernuaren migrazio politikaren aberrazio politiko, legal eta morala zuritzeko. Baina zinismoari dagokionez, edabide irabazlerik badago, hori da El País egunkaria. Kasuaren inguruko bigarren lanean kontatzen zuen hitzez hitz, akatz burokratiko bati esker 9. dantzari batek AEB-tara ies egin zuela arau ofizialak urratuta. Horrek bide ematen du pentsatzeko dantzari horrek Kubako agintariek ezarritako bidaiatzeko debekuak saihestu zituela. Baina hori ez dator errealitatearekin bat. Gertatu zena da dantzari hori azkenunean ez zutela aukeratu Puerto Ricora bidaiatzeko, baina visa estatubatuarra lortu zuenez aukera baliatu zuela aipatu herrialdera bere kabuz bidaia egiteko. Kuban inork ez zion irteera galarazi. Gogora dezagun gainera dagoeneko ez dagoela irtetzeko baimenik. El País egunkariak hala ere ezin izan zion misterio historia kontatzeari uko egin eta dantzariari bere askatasunerako atea ireki zion eta kutsu heroikoko iesaz hitz egin zuen.
Kubako balet nazionala bere herrialdeko ikurrez ezik Latinoamerikakoa eta hirugarren mundukoa ere bada, eta etengabe bairatzen ditu bere irudi eta bideragarritasunaren kontrako erasoak. Hala eta guztiz ere, Kubako balet eskola nazionalak 800 dantzari profesional trebatzen ditu egun. Munduko harrobirik handienetariko bat da eta Kubako iraultzaren kultura ikurretariko baten etorkizuna bermatuta dago.